Atzo elurraren lehenengo irudiak ikusi genitun, eta gaur bertan egona izan dugu, zapalduna izan dugu elur hori, eta nora joan, eta Aralargo San Miguelera igoara, 1200 metrotan ikusi aurkitu dugun paisaiak. Ikusi dezakezuen bezala, 11 zentimetro pilatu dira inguru honetan, eta batez ere goizaldean elurra bota du. Honaino iristeko, errepidea ondo zegoen, alboetan bai ikusten zala elurra, baina arazorik gabe, hori bai, jende gutxi hurbildu da honeaino, izan ere eguraldia nahiko traketsa izan baita egun osoan zehar. Uste dut Donostiatik etorri zaretela, Aralarrera eta hemen elurra zinguratuta, ez da? Haber, zegoaldi zegoen, da, ba, elurra asko gainea, eh? Txamarrarekin da guzti, baina basatu gara 20 gradutatik, ba, ba zero, eta? Momentu enten, uste dut utza edo, bat, bai, utz, bai. Utz gradu dago. Eta orain desente, ez da, elurra egiten duela? Bai, desente. Otze egiten du gainea hemen, asko, gai, hemen oteko, haiz du. Hori bai, onaino hurbildu direna gustora hartu dituzte hemen pilatu diren 11 zentimetro hauek. Bai, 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 oso polita da, elurra. Polita, ez da hemen Aralarren, mila... Baina bueno, dago garbi-garbi dana, osea, oso polita. Gustatzen dugu lehenengo elurra ikustea edo? Polita da, gero ja naska egiten du, baina, bueno, hasieran bai. Bai, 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 bai. Lainoa nagusi izan da hemen goiz guztian zehar, baina momentu batzuetan lainoa kendu eta elurra mara-mara erori da. Santutegia gordetzera datorren gizonarekin egon gara eta berak esan digu elur hau gustora hartu duela. Ya sora que llegue. Porque lo que ha hecho anteriormente es criminal eso para el cuerpo y para todo. ¿La coges con ganas? O... Ah, yo sí, siempre. Eso es bueno, hombre, para las pulgas y para todo, esto es cojonudo. Ba, ikusi duzu, Xavier, elurra gurean da 20 gradutatik zerotara tita batean pasatu geha, baina hemen behintzat Aralarren gustoz hartu dute lehenengo elurte hau.